Urtean zeharreko 24. domekia. Noiz parkatu behar dut. Norbaitek iraundu ezkero, zenbat bider parkatu behar dan galdetzen deutze Jesusi. 70 bidez 7 erantzuten dau Jesusek. Jesusek, hau da, beti, neurri barik, inongo baldintza barik, gorroto eta erresumin barik, zenietasuna apurtzen danean parkatzea dagokigu. Eta movimentu alde bikoa da. Danok sentitzen dugu iraina, eta danok parkatu behar dugu. Zuk iraundu eta nik parkatu eskemak ez dau balio. Danok alkar parkatzea, etorrutako zenietasuna berreskuratzea da baliokoa. Neure burua gandik kasita bihotzez barkatu behar dut, ez edo zelan. Jarrarau biziari izateko, norberak be parkamena ezinbesteko dauala sentitu behar dau. Gehienetan, ez dugula parkamenik behar uste dugu, gure hartu emonak errespetatu, bardintasun edo urkoaren ongizatean oinarrituta da osala. Eta beti ez da holan, hori pentsatu ezkero nok bere burua besteen gainetik ikusten dau. Lehenengo eta behin parkamena ezinbesteko dugula sentidu behar dugu. Izaki mugatu garata. Utz egiten dugu eta edo zein keinoagaz iraintzen dugu bestia. Ez dugu pentsatu behar ez garala parkamena eskatzeko. Edo gure utz egiteak autortzeko gauza. Izan be, jainkoak gu konturatu baino lehen parkatu gaitu. Behin eta berriro deitzen gaitu bizitza eta hartu emonak lagun artean, gizartean, alkartean, eleizean berregitera. Eta gure pekatuak parkatu dituan ez dei egiten diuzku, geu be bardin jokatu daigun. Parkatuz eta bizitzeko eremu guztietan zenietasuna zabalduz. Aita, jangoikoaren seme alaba sentitzen gara eta gure artean anai arreba, haren maitasuna baldintza barik jaso joten dugula jakinda, gure eta guztio naitari otoitz egiten deutzagu, eta gure pekatuak parkatzeko geuk egiten dugun lez, baina seguru gaoz, esaten dugunagaz, izan be, gure pekatu maskara izaten da. Parkatu bai, baina astu ez da pentsatu be, esaten dugu askotan, eta hori ez da bide zuzena. Jangoikoak beti parkatzen duzku, nahiz eta guk beti parkatu ez eta. Gainera, neurri bako barkamena moten duzku. Jesus da barkamena, aitaren barkamena, berak bai irakasten duzkula zelan eta zenbat parkatu behar dugun. Kurutxan josita dala be, parkamen eta bizi emoie da biziak kentzen dutzen entzat. Aita, parkatu izuz ez daki eta zertan dabiltzan. Gure parkamena sendatzaile izan daitela. Jesusen parkamenaren antzekoa, salbatzailea, onuragarria, maitasunez betetakoa. Itunagoan izan eta iraina ez dugu aintzakotzat hartu gura. Bera gure utzegite guztiak parkatzen ditualako, eta gure eta grazia eta samurtasunez beteten gaitualako. Jaso dugun parkamen guztia gogoratu behar dugu, eta parkatzeko eragozpenik ez izan, eta geuk gauza bera egin behar dugu. Eran guztien egile eta gidari zaran jainkoa. Behitu egizu eta moiguzu bihotz guztizu zerbitzea. Zure errukiaren ondasunak sumatu daiguzan. Domeko honetan, gauza guztien gidari eta sortzailean jangoikoari dei eginez topo egingo dugu. Behitu esaten txago jangoikoari. Eta eskaera honegaz argi geratzen da begiradan errekonozimendua agertzen dela. Autor gaitzala eskatzen diotzagu. Bere begiradeagaz sentido dezagun gugana izurtzen den maitasun hori. Begiradan sortzen den errekonozimentoaren ondorioz, udako bakotza jaunaren zerbitzari izan daiteke. Bihotz-bihotzez zerbitzari gisa, hau da, gure bihotza jangoikoaren miserikordiaren zerbitzura izatera deitua dagoen hori jartzeko, gai izan gaitezan. Haren miserikordia hautemanez eta aldi berean jainkoak gizatari asko dagoen erruki horren bide izanez. Entzun bihotzanez,
Jauna gure eskariak, eta onartu zure zerbitzarion eskaintza. Gutariko bakotzak zure izena goresteko eskaintzen dauan. Hau izan daitela gizon emakumeen guztien salbasoinerako. Oparien gaineko otoitzonetan, jaunari zerbait eskatzen dutzagu. Berarentzat ja emona dagoana. Egin dutzu zan otoitzerako apropos izan daiten. Otoitzonek batzuetan hasten jakun zerbait gogoratzen duzku. Eukaristian doen aurkezpena, ez dala soilik orgitar dagoaren aurkezpena mugatzen. Oso garrantzitsua da jakitea behartean gure bizitzak aurkezten ditugula. Apaizgintzaren, edo bataiotik sortzen den apaizgintzaren aritzen ari garala. Jangoikoaren eta urkoaren alde. Izan be, gube, Kristoren gorputzaren parte bihurtzen gara eta munduaren ezagutuarazteko bidea gara. Bearen odolaz eta Espiritu Santoen indarrez barriro batu nahi izan dituzu zeugana. Pekatuak sakabanaturik eukazan zure seme alabak, holan zure herriak irutasun santuaren indarrez. Eta erantzera bat egin da, argoi erakusten dutzu munduari, zer dan eleizia. Kristoren gorputza eta Espiritu Santoaren egoitza. Zure neurribako jakituraren gorezpenerako. Urtean zeharreko 8. profazioa da, eleiza virtutes eta irutasunaren irudi santua baturik. Profesio honek badau zerbait jainko aitak sortua garala gogoratzen duzkuna. Berrerozpena Kristoren gandik datorrela, eta santifikazio espirituren bidez, eta hori aitatzen antzea artea da. Zemaren espiritu izanik berreroztea da, eta santutatzen espirituaren bidez, bizitzen saiatzea. Gure bizitza, irutasunaren maitasuna, dan maitasun garbi eta doakoaren antza izaten saia daiten. Horregatik, gure kristaino bizitzan maitasunean bizitzen saiatu behar dugu. Baina ez edozein maitasunean, baizen eta kristorenean bertan, bidea da noi irakusten duzkona. Kristoren gorputzaren parte galarik jangoikoaren maitasun horren testigantzamun behar dugu. Inoiz ez dugu astu, behar gure bateoaren bidez, gogoaren harrerak jangoikoa, bera goresten dagoela. Edo gure bizitzean etenbako laudario bihurtu behar gaituela. Jobetu daia doaiz zerutarren indarra, gore gorputza eta harimaz gure bizitzan indar hori izan dadin nagusi eta ez gure naia. Eukaristia maitzeko eskatzen dutzogu jaunari jaso duguna. Zeruko doaren frutua, gure bizitzetan, gure gorputzan eta gure hariman jokadagigun. Efektua gure bizitzetan zeharagarri bihur daiten. Ez daiten agertu eta desagertzen dan sentimentu izan. Baizen eta Kristori gure egiteen bidez eusten, bizten indartzen eta garatzen laguntzen duzkun lerroa izan daiten.